Iparrik gabeko mapazar bat, zunigan tanizugan. Zirriborro bat, deskarte zekin bat, laboaren horri eta belainoa, Galdutako hitzak, baina egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Izan ginen kaos hutsa, 80 bibala, ibilbide gaiztotua. Akorde minor bat, inork entzun ez zuela, arrano bat, zaurituta airean, baina kanta hori itxasotik ikus mugetara. Ta jarri ginen hego haizearen esanetara. Ekaitz astea zela, ekaitz astea zela. behiak itxi azken besarka bat. Erori bitartean, erori bitartean. Egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. ¡Guau, tío! Tío, ya galan petado ingo dugu azteko galan. Jo, bro! Aio! Zer? Aio! Zer? Telefonu! Jode, esaten unik ze ondo vibratzen ari nintzen. Platz da. Zei? Platz, jo plaza, hola, carre librekoa. Ostia, ez da Jon ensaiatzen aigatuna. Vale, eso. Jon! Hola, a ver, badaki zertarako egiten ez du, baina ezke gaur imposible, tío. Ezke txankletasekin geldituta nago. Ez da dinago ensaiatuna. Bai, a ver, baina bihar egongo gehan badezu gara eta gero. Ze gazteako galara jungo zea, ez? Jas, onazkie. Nola gaur hor zaudela? A ver, lasai, tío, ez dizute lekurik enduko. Ez bihar da, ez? Si! A ver, nahi aitziberrek esan zian bihar zela. Hostia puta, ponian kamo zoia katu induet. Garbitu zan hau aitziberra zola itzen tio, Jon! Vale, lasaien, nun da, Donostin da, ez? Hombre, joa! Vale, bai, lasai, ja bagoaz. Zuek itxoen pizkat, baina hasi zuen movida horiekin, monologoekin o txorrada horiekin da. A ver, sobre todo inork ez ezela Prain Priaize, hoi gure numerua da. Vale, bai, oingoaz, eta batez ere, Jon, batez ere, me cago en Dios! Venga, segi, korri. Dana, nik inbia.
Jasaos, jaio zikin hau. Zer? Bueno, albiste txarra dakot. Atea dila ja. Nola atea diela da? Onan datoz? Ba, hilase baina ez iritsiko, azpekin dara bendikan. Eta etortzen bai, guk aurkeztuko dugu, ez? Eta zein hobeto gu baino, gaztea sariak aurkezteko. Ba, eo zein, plan. Ja, egia da, zein. Baina, bueno, importantena da, behaiek ez dutela aurkeztuko. Lajai eta zigor... Eta ondo ingo deula. Puta mogea. Puta mogea. Ez darri. Ba, Gaitzi, opa, Zuekin, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola. Gabon denoi eta lehen bizinola ez, eskerrik asko zue guztioi onaino gerturatzeagatik eta areto hau betetzeagatik alden neurrian behintzat. Eskerrik asko telebista bidez, CTV baten bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Eskerrik asko baita ere streaming bidez gala hau jarraitzen ari zareten guztioi. Eta eskerrik asko baita ere ez dakit ba, ke seinalen bidez gala hau jarraitzen ari zareten guztioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, guri deitu digute gaztea sariak aurkezteko, osea. Ezkera gazteek ez dakidu kantatzen, ez dakidu ezer jotzen, adarra bai arki. Igual da, ezkera gazteko hemen gare, bizi gare, eta pandemia egoera hontan, bizik eta osasuntxu egotea ez da gutxi. Gazteak 30 urte dauzke, gaztea behare ez da ingaztea, eta gu 38 urten bueltan gare, nik jabeteta, zu biden zare, osea, 40 gertu gu gare, 30 baino. Eta azkenen, arrazio biko esateuen, tonto horiek esateuen, ba, 30 berriak dira. Zatik bitatzen zuen txonteieria. Beti, ateatzen ez da, zatik gaitete. Beti jendo. Bueno, ala ere, eskerrik asko bozka eman duzuten guztioi ere, eta zorionak irabazleai. Ze zorionak, patinete elektriko bat irabazi dezulako. Patinete elektriko. Elektrikoa. Bueno, igual da, inbiditan garelako esaten dugu. Bueno, hau dira, gaztea sariak. Ondo pasa, gero arte, aio! Zuekin, Jon Gotzon eta Jon Aspiur. Kaixo, fuerte. Ditzen naiz dizkaba como la Edurne Ormazábal, Donostia kontza ematen, Bueno, zer moduz? Ni oso urduri, gainera lehenengo saria ematea tokatzen zaigu. Lasai. Bueno. Begira, emango dizut, nik naiz, en el medio oso ibilia eta kurtida, emango dizut trukotza bat almendrukorena. A ver. Eta da, audientzia hau denak, zuk ikustea, larruaren gorritan, en pelotas. Bueno. Denak. Ez zait erresa iruditzen, Ez zait erresa. Ez, betaurreko magiko batzuk egiko banitu sikiera, baina hola ez. Betaurrekoak edozein, txika, hauek, hartu. Venga. Benetan? Begi, ima. Toma! Ostras! Esan dizut. Fuertena da. Bilutxek ikusten ditu dara bai, baina musukoekin. Osea, taparra gozar jarrita. Horrekin ez daki pizka bat relajatuko zaren, baina desde luego deskokolatu fijo baiet. Bueno, Jon Gotzon, a ver. Bai. Gona sari bat banatza etorreia. Bai, ja, vamos al tema, txika, bai. Bueno, guk eman behar dugun saria gaur da, lehenengoa, da konfinamenduan eginiko kantu honenari gaztea saria, zurba. Eta izendatuak dira... Zeinen ederra izango den, Zetak. Zeinen ederra izango den. Tiempo ausente, Izaro. Busco toda la fe en la que nunca creí. Zurekin batera, ETS. Elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Eta Arbide zilar bat, Eñaut Elorrietan. Arbide zilar bat, borrokarako. Ez duten joditu eduki hauek aukeratzeko hauen artean, Toma. Bueno, aldio, Zango dugu? bota. Ni urdurik Venga, dago, eman. Bueno, eta konfinamenduko kantu honenaren gaztea sariduna da... Zetak! Opa!
asko. Eskerrik asko. Vale. Hostia, saria, ez? Hartu behar dut, vale. Ez que lehenengoa da, orduan enekin hartu behar zenik. Hostia. Bueno, eskerrak eman, hasteko, hemen txabaten guzti, bozkatu duzuen guztioi, lanean ari den kristo guzti honi, behar zituen Euskal Herriak, musikari sari batzuk, eta hemen gaude, ez da makala, pausu bat gehiago izan dadila geure, bueno, bide luze honetan. Sari hau, izendapen asko ditugu, baina lehenengo bat azkena izan daiteke, orduan ez dut inorraztu nahi oraingoan, ez? Aita tama hor daudela, nonbait. Inestxu, etxetik, bueno. Baina orain hemen daudenei iratxe erreparazi pixka bat berezixiago, sari hau zehazki. Bueno, zeinen ederra izango dena bestian pixu asko izan duzu badakizu. Bestia gauza askotan bezala, baina kasu honetan bereziki, zuk asko izan duzu. Orduan hau, ez duzu momentuz. Eta gero, Artza Iraurgi, Joseba Arrazkin, Iban Larreburu, Gorka Pastor, nola ez, Leire Kolomo, Pau, txalo gora, mesedez, Pau, Pascal Etxepare gero gana egin du, Isak ere noski, Luis, Xabi, bueno, zetaken ikuran dago jende guztia, eta aztu dudan jende guzti horri. Eta honekin bai bukatuko dut, horiei mila esker bihotzez, horiei esker bai gaude hemen. Eta ez dakidan ez azken saria izango den edo ez, hau eskaini nahi diot, honen bigarren eskaintza bat egin nahi dut, eta eskaini nahi diot Saharako herriari, gaur egun, esarka handi bat. Eura. Bueno. Zorionak, Gaude, Grammietan edo, hola giroa, Los Angeles diru dionek, Haze publikoa daukagu, Amerikarrei inbidiri bat erez. Antxon Telleria nahiz nire dagoen, gazteako esateria naiz, jabetuko zinatenez, gaur gauran zehar, gure lankideek horea izango dute artista handiei sariak eta emateko, niri tokatu zait sariak desinfektatzea. Marroi bada? Hore bada. Niretzako hore bada, Eta ardura handi bat, gala honetako protokolo eta higiene arduraduna izatea. Beraz, egon lasai, dena ondo aterako da, printzipioz, ikusiko dugu zer gertatzen den, arauak noski, berriz ere errepasatuko ditugu ez bada, baina musukoak ezkendu, distantzia mantendu, besarkadak eta tentuz, aldaera txiki bat izan du gala honek, erdira torriko nahi zinete, normalean, klasiko bat izan da, gaztea sariak bukatuta gero denak batera, lako sexu festa errandoi bat egitea. Bertan bera geratu da. Guentzako, guk zerbait egingo dugu. Baina, gainontzean, txukun eta desinfektatuta ibili. Nik jartzen ditut hemen arauak, eta nik betea erazten ditut. Zandi lankidei, pistola batekin epikoagoa geratuko zela kaso? Bueno, erarte. Xarin Fernández eta Leire Martínez. Gabon, Leire. Ez dakizu, Leire, ez osmatuko, zer dan gehien botatzen dudana faltan garai hauetan. Tabernak. Joder, Leire. Ez etzan hori, tabernak, beste zerbait da. Tabernak ez palin badia, terrazak. Haze fama, jarriko jazuna, Leire, ez ama, ez gezurra da. Beste zerbait, beste aukera bat, Leire, venga, Leire Martínez, venga. Bueno, badaki, nire zu bezala nabile, kontzertuak. Hori bai, zuzenekoak esan behar nuen, baina balio dit. Eta zuk ere bai, botatzen dituzu faltan? Bai, asko. Baina, karo, zu artista zara, zuk hemendik botatzen dituzu faltan, ala ikusleen aldetik? Biak, eta nik uste horregatik guk banatzen dugula, sari hau. Zuzeneko honenarena, zuten espero igual. Begira, hau dira lau izendatuak. Zetak. Xabi Bandini. Belako.
eta Inaut Elorrieta. Jada ezin alda eguzkia egitan hautsa izan. Airitsi da momentua, Leire. Ai ama, ze urduri. Bueno, zuzeneko onenaren gaztea sariduna da, eta honakoan za Peneloperen moduan esan ezake. Pello! Zetar! Aldea. Hala. Bueno, eskerrik asko. Oraingoan Gorka eta Ibanekin bakarrik Leire ez dago. Pena handia Leire ez dagoela eta, bueno, ez dakit badakizu, baina Joseba Razkin horratzean egoten da ere, noski. Ez dakit, eske gugandik gaur bulegorekin dago. Horti dabiltza, eta gurekin ere, noski. Joseba Razkini ere, Pascal Etxeparari noski ere urte asko diraia, Isari Leire esan dut ez? Leire falta zaigu gurekin gaur. Eta denoi, ez? Denok egiten dugu bide berean lan zuzenekorako ere. Eta besterik gabe, eskerrak eman, bihotz-bihotzez. Eta, eske, dena lehenengoan esan dut. Bai, aprobetxatuko dut, beste hau eskaintzeko, aizu gaur hemen gaudela eta euskal artista asko dagoela, eskaini nahi diot, bihotz-bihotzez, boligrafo bat hartu, arkaz bat, edo dena delakoa, ordenadore bat, edo dena delakoa, eta eseri eta bere kabuz, abesti bat euskaraz idazten duen pertsona horori, zuentzat. Eura. Pozik nao, zeben dela hilabete inguru ni hementxe izan nintzen, hor zuek zaudeten leku neseita, kontzertu zoragarri bat ikusten, Izaro Andresena, unkituta, eta Jon, zu inbiditan zeuden. Ez que naiz kolindante. Zein etorri. Iza joa. Gaur opari txiki bat ekarri dizut. Ekarri da. Izaro ikusita entzun nahi dezu. Eta? Baina bakizun etzako oso berezia dela. Ze emakumez jantzin nintzen azkeneko aldin, eta hola esan da ematen do, askotan jantzen naizela emakumez, baina ez. Baina emakumez jantzin nintzen azkeneko aldia izan zen Izaro eta ziteko. Eta aste bete pasauzon esaten Izaro Andresek like eman ziola. Eta retweet. Eta retweet eman dit, bai. Gaur, guk emango ditu like. Nahi dezu? Bai, uxe. Venga, dukin Izaro Andres. Like.
gurekin Joseba Sakristan eta Jon Garaño. Jose, hau polita, Norbait, noizbait edo Jon behar baduzu zure pelikularen batetarako bala ahotxe derra duen mutil bat, ez dakit. Egia esan behar dugu, norbait esaltzen mazu, ez da, ez. Ni nitzela, ni grabatu dut? Ez. Bai ez? Horregatik esatizu? Probat ingo dugu. Esan emango dugun sariaren izena. Urteko ekimen edo fenomenoari gaztea saria. Horrela ondo? Bueno, dituko zaitugu. Zinean lan egiten dugunok eta kulturan orokorrean, bakigu zenen zaila den ekimen bati agerikotasuna edo bisibilitatea ematea. Batipat, hainbeste gauza gertatu diren urte honetan. Bueno, eta gaztean lan egiten dugunon aldetik ere, fenomeno bat edo beste ere ezagutzen dugu. Izendatuak dira. Berri txarraken ikusi arte biraren amaiera kontzertua. Zaporeak proiektua. El Hoyo pelikula. Capítulo que te lea. El primero, obvio. Eta egunean behin aplikazioa. Urteko ekimen edo fenomenoaren gaztea sariduna da, Berri Txarrak. Hor da... Eskerrik asko. Eskerrik asko, gaztea eta, gure alde bozka eman duzuen guztioi, noski. Eskerrik asko gure lantaldeari, beste kidei ere, noski. Eta, gezurra ematen du ez, irudia ikusita, munduan nola aldatu den. Eta ere, gauza handia da ikustea urtebete pasata ere, zuek eta orokorrean jendeak, Berri Txarrak talde honi ematen diozuen guzti hori, ez? Orduan, eskerrik asko bihotzez, asko botatzen zaituztegu faltan, eta, eskerrik asko sari honengatik. Horen gezurra ematen du, baina egia egon ginen Mexikon, Japonen, Estatu Batuetan, ez dakit, nunez, ez? Eta oso urte berezia izan zen, Berri Txarrakendako, eta, oso sentimendu intensuak eta bizizan genituen. Eta, gurekin etorri zen Marina Lameiro, zinemagilea, eta, urte honetan olako dokumental bat edo pelikula bat prestatzen egon gara, eta datorren urtean ikusiko du argia, baina uste gaur lagin bat edo olako aurrerapen premier bat daukagula, eta ez dakit horrein jarriko duten, edo noiz jarriko duten, baina, ia gustoko duzuen, eta eskerrik asko eta hurren arte. Ez dagoela topatzen zauria inundik. Pues mira, es una frase de Berri Txarrak de una canción que, como te comenté, estoy en tránsito ahora, he empezado hace poco y, significa aprender a desaprender lo aprendido. No te puedo decir porque me gustan tanto. Es que las cosas más importantes de la vida no se pueden explicar. La música no te juzga, como las personas. Es que es mucha euforia, estás como en ese vaivén de emociones. Kamerioetan zaudela jendea entzutu duzu beste bat oiuka, eta orduan datorkizu galdera burura, ez? Benetan agustera zoaz.
bizitzara ez apidatu lehin da, anginan alturan dauzke, tio. Zeuri batxaren, hau donostiez, hau donostiarrain. Anormal! Anormal! Ezkerrik asko. Iritsi da. Hostia. Jaio. Kamuflatu berdin jo. Ze kamuflatu, ez gea guzuak izatzea etorri, zigor galara etorri gea. Ostia, ez da nizkontua zen. Donostia zerua ikun. Zen ez, tamborreros jantzi. Gallete, vengo. Ze, ez aldina donostiarra ematen, jertzetxu eta elaztu. Guau, chaval, mátame camión de la basura con la rueda de repuesto. Nombre en clave, Ernesto. Vale, Ernesto, sabe super guapo, ematen ez un Mikel Erentzun. Hori gai, izketan azezeanen azpeitiara zehala baionatik ikuste zaizu, baina igual. Hostile. Vale, zula zai, guain Euskaraldian gaude, jarri belarri prest eta ikasiko dezu. Baita, ez dut eta zetak ezateko, hau bizire jarri ber. Ai, segur lehenguzu gehala. Lehenguzu txikillok, Baina ez eta dana ez eta zeta esaten duzu, iguala da, osake, venga, behan du. Gazi zeta aldina. Bai, venga, zigor betu. Ziorrez, Ernesto. Ernesto! Que puedo perder. Bilbo eta Bizkaia eta Miren Arrieta. Baizu, Miren, badakizu musikari guztiak izan direla noizbait hasi berriak, ez da? Bai, betianeko talde eta karlari mitikonek ere izan dute haien lehen aldi bat. Adibidez, Mikel Ahoa noizbait lehendabiziko aldiz grabaketa estudio batean sartuko zen? Bai, edo Aiora Renteriak noizbait abestuko zuen lehen aldiz jende aurrean ere. Egan taldeak adibidez, noizbait lehenbiziko entxegu egingo zuen? Hori, ziurrenik txuri beltzan izango Bueno, Miren. Txantxa, hemendikan musu handi bat sandiari, baina haiek ere lehen aldi bat izango zuten seguru. Handienak ere, gure bizitzetan denbora askoan eta urtetan izan diren talde horiek ere, lehenbiziko aldi bat denek izan dutelako. Eta guzti honegatik guk orain biharko handiak, hau da, gaurko berriak saritu nahi ditugu. Bakarlari edo talde berri onenari Gaztea saria. Hauek dira izendatuak. Sua. Dupla. Bulego. Eta Sara Zozaia. Eta bakarlari edo talde berri onenaren Gaztea sariduna da Sua. Bueno, oin dela urte batzuk esango basoskuen guri hemen egongo ginela, ez gendun sinistuko edo barreka hasiko ginen. Orduen asko dau eskertzeko. Lehenengo eta behin, irakakoari, eskerrik asko gugan sinistute errean, gazteari, nola ez, sari honengatik. Eta bueno, pasadan urtean, irabazi gendun maketa lehiaketa, eta nik uste dut hau dela urte oso horreko errekonozimendue. Orduen guretzako da pasada bat, eta igual ondin ez dugu sinistuten berez. Badakit, eta badakigu aurtengo urtea izen dela nahiko komplikau, bai musikari, teknikari eta guztiontzako, baina bueno, gu saiatuko gara musika egiten, sortzen, eta aldan neurrien kontzertuak emoten, zen ni behintzat saiatzen naiz baikorra izaten. Orduen, eskerrik asko.
Oso ondo. Puntu honetan iritsi da erabaki dugu aldaketa bat egitea. Puntu barrura sartuta eskerrak ematen dituenari gaztea sari bat emango diogu. Zan dugu puntu barruan. Gorka? Zago bat Gorka horretu. Esan dugu. Dena ere ezin da. Horrelako diskoak egin eta gero. Kontuz, hau da kanpoan, hau barruan, eta gainontzeko ere badakizu beraz. Puntu barruan. Bestela, gustatzen ari zait lan hau, Nahiko lasaia da. Uniformea ere polita da, ez da? Jabetuko zina denez, protokolo eta higiene teknikariok jazena da Jon Plaza holaz. Bigotea eta alkandora eta uniformearen parte dira. Abdominalak ere bai. Erosia bera kusiko dizituet, igual ez. Lan lasaia eta gustatzen zait beste lanbide bat delako gainera. Niri beste lanbideak beti gehiago gustatzen zaizkit. Zakizu behi gertatzen zaizuen? Bai. Hone, igual ez ditu gertatzen. Niri gertatzen zait. Jo, eta nik uste dut logika bat ere badagoela hor ez da. Lan bat zurea denean hor badago rutina bat eta tama moduko bat. Beste lanak beti dira freskoagoak, dinamikoagoak. Nik beste dotzein lan, nik egun batez beste dotzein lan egingo nuke gustatu. Txarkutero. Atsegina da. Egunon? Mendik, zema gramo. Narkotrafikatzaile? Egunon? Mendik, zema gramo. Kiloak, Jode, bale. Ondo patron. Lan berria dira. Lan berria probatzea edo kontuz, beste norbait izatea egon batez. Hori ere ona litzateke. Imaginatu, egon batez, peño reparaz izatea. Goizean goiz esnatu, Instagrama iriki, eguno jendiek! Eta gero ja, rutinarik ez dago bat ere, eta dakizuen moduan, pelloren egunerokoa beti da misterio bat, eta sorpresa bat. Nik imaginatzen dut etxetik ateratzen, banoa eta amak, nora zoaz pello? Orain ezin dizut esan. Leku sekretu batera no. Gaur gauean, 10:00 Instagramen konektatu eta aur jendiek! Claro, egin dago. Edo egun batez, izaro izatea. Esnatu, eguerdiko 12:00 edo. Sukaldera joan, 5 litro infusio prestatu, eta goera berriz. Limoi batzuk jatera, Jode, ja, amesten hasita, egun batez, ze Kristo. Inigo Urkullu izatea. Goizean goiz esnatu, Gernikara joan, arbolaren aurrean zutuni jarri eta zine egin, eta gero ja bulegora joan eta hasi erraustegia montatzen eta... Hauz. Zan didaten momentu aproposa dela hau, isiltzeko. Edurne Garmendia eta Javi Rivero. Gabon, sari hau ematera bi sukaldari etorri gara. Arriuta, no? Sukaldari altzea irratiko esatari izatez gain. Etxean teatu, nik Instagramen sukaldaritza programa daukat. Arrakastatxua oso, bueno, baingoz atal bakarra eman deu, baina sukaldaritza. Hortaz, Instagramer gastronomiko bilakatu zure burua? Hoixe. Igual nik neria irratiko esatari bilakatuko. Hoixe, eta biak izan gaitezke urteko pertsonaiak. Zuk behiratu ez ea gu izendatuta gauden? Zan zikeken edurne, baina aurtengo... Ez da izango. Aurtengo urteko pertsonaia gaztea sariko izendatuak, hau esetia. Itziar Ituño. Herri honetan, Amaia, duela 25 urte. Twin Melody. Alguien como tú, alguien como tú, alguien como tú, alguien como tú. Mikel Pérez. ¡Eres el nuevo conquistador del Caribe! ¡Zorionak!
eta Orioko arraunlariak. Donostiako 13. bandera, Kontxako estropadetan nagusitasuna erakutsi eta gero, Orioko emakumeentzat. Eta urteko pertsonaiaren gaztea sariduna da, Itziar Ituño. Arazo txiki bat daukeu. Etorri dia konfiseko guztiak, etorri dia Orioko biztale guztik, baina justo Itziar Ituño ez datorri. Ara? Baina mezu bat utzi du. Justo ez da. Bueno, kaixo guztioi, hemen harrapatzen nauzue, Madrilgo nire txetxoan, hementzen abil grabatzen, gustatuko litzaidake zuekaz bertan egotea, gaztea sariaken, baina ezinezkoa izan zait, alan dabe jakizue, pilo bat eskertzen dizuedala sari hau, sekulako ilusioa egiten didala, urteko pertsonaia izendatu izana, niretzako oso pozgarria da, eskerrik asko bozkatu duzuen guztioi, eta bueno, hau posible egiten duzuen guztioi, besarkada handia, bertoti Madrietik, eta bueno, laizter joangona sarien bila, beraz, ondo gorde, musu handi bat, eta zaindu. Eta urren etortzen bada Monikako etorduan, eta gorde ingo diogu Itziarri. Zutako durre? Bien handizu hortu. Ibilbide osoari aitortza saria, Inigo Muguruza. Zuekin, Jon Maia. Zuk eraman gaituzu espazio eta denbora untzi baten gizan. Zinema galduetara, film zaharretara, barrikadetara, Herrera de la Manchara, lurraren arimaren bila, lehen gudal errora, itxaso urrunetara, Karibera, Monbarrotelera, maitearen besoetara, 2000, Antuana Asia, Margarita eta Pedro Maiorekin. Azken guda dantzara, Tulusera, Moskura, Ilargira, borroka galduetara eta amets kolektiboetara, Inigo Desband. Zerditan eta oihu bizian bidaiatu dugu zurekin, pasioz, azken abalitz bezala bizi izan ditugun gau magikoetan. Ahaztezinak ni erean izan nintzen, hori dena jadanik gugan dago, Inigo kortatu. Zer zara, gugan sartu zara, estanda egin zuen Big Bang bat bezala, Positive Bomb, gerora oian bihurtuko zen lehen hasia bezala, asmo handi baten lehen segundua bezala sartu zinen. Bide luze baten lehen pauso, eta hortik gure unibertso imaginarioaren hainbat paisaia marraztu dituzu airean, kantografia berri bat. Horregatik zu Inigo delirium, gugan zaude edo are gehiago zu dagoeneko, gu zara edo gu zu gara, Inigo negu, kantu bat zara, ez dago beste azalpenik eta forma berriak harturik, edo nola eta edo non agertuko zara, agian musu, agian taberna batean,
Agian dantza, agian manifa batean, agian begirada, agian bezarkada batean, agian oraindik jaio ez den eta noizbait mundu aldatuko duen nerabe baten lehen gitarra riffean agertuko zara. Jala izango da forma guztien gainetik, kantu agertuko zara, gure existentziaren sekreturik ederrenean. Izan ere, nola ez gaituzte desagertarazi oraindik. Kantuak ez direlako desagertzen, ezin dira lotu, ezin dira zapaldu, birrindu, ez kaiola batean sartu, ez erraustu. Kantua lurrun bat da, itxaso laino euri, itxaso laino euri, itxaso. Isilarazi nahi dituztenean ere, gure barne kantugrafiaren periferiako auzoetan eskutatzen ditugu. Gugan mimetizatuak, utopiarekin muga egiten duen herri batean, Irun Mosku bihurtzen den leku horretan, gure memoriaren klandestinitatean gurutzatzen ditu kantuak, txingudiko badia vigilatua, Mediterraneoko infernua, Palestinako checkpointak eta Kubako blokeoa, karajo, bai, kantu mugalariak gara, inorkendu ezin digun merkantzia preziatuaren kontrabandistak. Erentzian jaso genituen eta etorkizunera garamatzate. Horrek bihurtzen gaitu garaitezin. Horregatik milaka urtetako bidaiaren ondoren, 2020ko gau batean, norbaitek bere aur jaio berriari xuxurlatzen dio mirari bat bezala, nonbaiten entzun eta gogoan gorde zuen kantu zati bat. Eta orain ene besoetan lo gelditzen ari zara. Orain zu zara kantutxo hori, ze gauza ederra kantuak, dagoeneko zu zeu zara kantu, Inigo Sagarroi, Inigo Lurra, kantu bat ahotik ahora doana, belaunaldiz belaunaldi, gurea da garaipena, tabernaz taberna, eun ginen, borrokaz borroka, amari itxoiten, ametxez amets, liberazioari itxoiten, gogotik gogora dabilena oharkabean agertzen da, eta oharkabean badoa. Iesidoa, maitia denbora iesidoa, ai, zu Inigo Iruleike, soilik hainbeste eta hain eder ematen eta sortzen duzuen okin gertatzen den moduan, zu beti, gure bizitzetan edonola eta edonoiz doinu berri batean, ahots berri batean, bihotz berri batera agertuko den kantu berri bat izango zara. Eta horregatik etorkizuneko edozein iluna barretan Paradisu zineman ikusiko gara, bizitza triste eta eder honetan, edo beste batean, Inigo maitia, etorkizuneko gure kantu maitia, Inigo gure kantua izango zara, Inigo, za. Saria, Usu eta Idaia Muguruzak jasoko dute. Ez genekin noiz atera ze horre honen unkituta zuen begira. Eskerrik asko. Egia esan, egia da, aurreko baten furgonetan nijoala, euskal musika entzuten gainera, bakizu zeak Spotifyek eta prediktibo horrekin berari iruditzen zaion abestia jartzen dizula jarraian,
Niri Jose Ripiauen Carpe Diem entzutea tokautzaten, eta egia esan negar malkotan bukatu nun, bai. Kurioso da, ze zuen zuten nahi naiz da pentsatzen nahi nintzen. Ostras, nahi Spotifyen prediktiboak sekulazit jarri Ripiau. Ja, eske normala da, Spice Girls entzuten dezunen, Spice Girlsetikan Jose Ripiaurako bidea bastante luzia da, bai. Nahi bizitza ospatzea gustatzen zait. Bizitzaz gozatzea, eta hau ere bada bizitza ospatzea. Ze politiago, ardon bat hartuz musika ona entzun, eta Inigo Muguruzai asko zor diogu. Hemendik aurrea ere bere esker, bere musikari esker, bizitza gozatuko degulako eta bizitza ospatuko degulako. Hori da, eta Jose Ripiauen abestia berrek zioen bezala, Carpe Diem. Eta Snoopik esatezun bezala, egun baten hilko beha, baina gainontzeko guztitan ez. Ardo bat hartuko dugu? Bai. Inigo gatik topa inez? Bai. Eta musika ona entzunez? Hoeto. Zea mais. Sea mais. Sea mais. Sea mais. Oi, sea mais.
Biski eta diski. Moderno monozigotikoak. Kaixo YouTube, gu gara biski. Eta diski. Moderno, monozigotikoak. Gaurkoan Gazteazarietako bideoklip onaren izendapenak ezatera gatoz. Eta izendatuak dira. Benito Lertxundi, udazken koloretan abestiagatik. Mikel Laboa, Lekeitio bat, edo bi, edo hiru. Maurizia eta León. Maurizia eta León. Egan. México, México. Broma da. Badakiko guk irabaziko dugula azaria, beraz alperrik irakurriko ditugu izendatuak, baina bat ezpada. Tira, diski, irakurri. Eta bideoklip onenaren izendatuak dira. Belako, Tainia. Zetak, Paternoster. Paternoster hau luze doa. Izaro, invierno a la vista. Ven, corre a mi paraguas. Eta sua, you don't care. Azuzena! Zer? Eta Guster! Gu, zer! Tia Mari! Ez gaude izendatuak! Angel Tian Chapan! Dios! Angel Tian Chapan! Gatu lankideok, ari zaizkit lana pilatzen, orain, higiene, protokolo eta eskaleta arduraduna ere banaiz, nonbait. Biski eta diski ez zira etortzekoak. Orduan, oraintxe konponduko dugu hori, garbituko dut hau, momentu batean. Sobrea ere ekarri izan dut. Ondo ari zarete? Gustora? Bai. Jak lehen ez duzuen erantzun, ezta? Neronek erantzungo dio nere buruari, eta listo. Emozio asko, gaurko galan. Zeitzaldi polita gota duen Jon Maiak. Benetan ukitu naiz, egia da, gero emozio kontrajarri batzuk izan ditu dala, diskursoa amaitu eta berehala, saioko zuzendariak esan didanean. Antxon, ateratzen zarenan mesedez, lurrera bota dituen folioak jaso. Gero, ikusi dut, Pablo den Adolze, gure lankide atera dela jasotera, eta bueltan esan diot, ez Pablo, nire misioa dau. Nolabait, estenaratu nahi dualako gainera, herri honetan oraindik bertsolarien eta monologisten artean dagoen desberdintasuna. Ulertzeko, txetxetxetxetxet! Nolabait, Euskal Herrian, hau da bertsolari bat, eta Euskal Herrian, hau da monologista bat. Eta hau esan da orain bai, konpondu gara dugu biski eta diskirena. Ja kontroleko egin ari nahi zuzenean, bidal dezakezue irratiko beste lankide bat, favorez, saria ematera, norbait? Bai? Nirekin ari zara? Zu zara kontrol jauna? Bai. Bueno, bai. Edo zein, esan nahi dute, edo zein pertsona? Irratiko lankide bat, kontrol jauna. Bale. Zuekin, Antxon Telleria. Pensa ya. Izata hilea beste norbait, favorez. Zegin naiz, higiene, protokolo eta eskaleta ardura una eta folio gana ere, bai, beste norbait mesedez. Bale, barkatu. Bale, zuekin, Ibon Fernández. Ibon Fernández. Bai, kontraste asko, emozio asko. Zuk emango duzu saria, egia orain arte binaka eman direla sari guztiak. Bai. Zurekin? Ez geni protokoloa, azalduko ditut beste batean. Igual publikoko baten bati esango dio, edo ze? Kontrolean eskatu. Beste norbait dago gazue, gonbidaturen bat, Ibonekin batera aritzeko?
Ze baino, burura datorkidan lehenengoa? Bai, ni ez beste bat. Gorka Urbizu? Ez, ez gorka ja pasa, Zakil. Zakil. Esan nahi dut. Zuekin, Zakil O'Neil. Zakil O'Neil! Zakil! Aspaldiko! Bai, sobrea. Arratxaldeo. Zakil eskuak. Bai, mesedez. Eta listo. Vale, bai, ondo ibili. Zuen esku, Ibon eta Zakil. Zakil hau zuretzat. Asko, Ibon. Eta usted? Bai, langile fina. Iro zuretzat. Hala. Bueno, lagunok, bideoklip onenari saria eman beharko diogu, beraz... Ahora goaz, bale. Lagunok, bideoklip onenari saria ematera goaz, eta horretarako Zakil irakurri hor zurea. Sariaren aurkezpena. Bideoklip onenari gaztea saria bigarren zatia. Bai. Hala, xeoz, nozoaz. Perfecto, primera. Segi. Bai, jarraituko dut. Kuriosoa da, irrati batek bideoklipari sari bat ematea. Irratian zer egiten duzue? Bideoklipa deskribatu. Baina ikusten duzu, Zakil, irratian irudiak ere badaude. Instagrama daukagu, Twitterra, TikToka, oia guztiak badauzkagu. Eta orain, antzokietan ere bai. Zein gehatzi hau? Badirudi aurten ez dagoela gidolari oso finik hemen, ikusten da, sumatzen da, Merkesuerreko gala bat dela. Ara, erne. Hemen dator txistea eta tximinia trabatuta dago eta Aitor Gorosabele kostiko batez ireki du. Zein da bestia? JK! Bueno, horretzeko dugu, Zakil, horretzeko dugu eta bukada ezagun behingoz honekin, iragarriz, bideoklip onenari gaztea saria nori dagokion. Bideoklip onenari gaztea sariaren irabazlea da... Ea da... Benetan... Izaro! Ezin izan da belako etorri, baina beragaitik izan zen posible bideoklipa hau, nik ideia asko ikusten ditut buruen, normalin oso garestixek. Eta etxien lagabir zeten ditut, baina egia da badagoela jentean nire imaginazio honi sua emoten dutzena, eta horietako bat da Ander Merino. Eta eskerrak emonagatzaz nire imaginario superra hundi honi irudiak jartzearen, benetan oso kutxuna dekot bideoklipa hau, Joel Lopez Ibai eskerrak parte hartzearen, Kriston Barrepila ingendulako. Eta eskerrik asko, eta listo. Bai, osin ezke bat. Imposible. Atzo atxoe dirue harrapauta. Kriston blasteia jasota azkenen elbarrikin moztara geozten karteli fundidu. Zizut ostia ikulertu. Venga, antzokia hor dagoazen. Esplika honei, zer hozien? Galarako arropa sekzia. Arropa sekzia zer txinutan? Bai, sekzia eta merke gainea. Ta, soka hau zertakoen? Gero erabiltzeko, esplikatuko. Egon, ez den bondaje eta oitako izango. Leguzuak june, jaio? Bondage esatea, eta lehenguzu txikiak ea. Eta ez da hortarako, gero esplikatu izut. Bea, zuk jan, pipak. Bai, honi txilik, bale? Bale, eta monster egarri alden. Bai, klaro. Pantera Rosen ondoan daukat. Zer zaten ez, Pantera Rosa egarri alden. Claro. Indoken. Hemen! Ez que zigor, benetan. Hostia, egon, zer nik gaur, sorpresa gat. Zer? Tigretons egarriet. Enazu errabatuko. Monster ikusi nahi alden. Enazu errabatuko, hemen irakaslean naiz. Venga. Nistain. Venga! Txit! Julen Telleria eta Onintza Enbeita. Jakingo bazenute ze gaizki kantatzen dudan, eta hala ere lortu dut talde bateko abeslari izatea. Abeslari, bakarlari solista. Eta lider gainera. Jakingo bazenute, Onintza Enbeitak ze gaizki kantatzen duen, eta hala ere lortu du Bizkaiko bertsolari txapelduna izatea. Hala da?
baina Euskal Herrian ez luke horrekin horarritu behar. Harri jasotzaileak aktoreak dira, zirrindulariak telebistako kolaboratzaile, bertsolariak aurkezle, Gorka Urbizu izan zitekeen koreografiarik onenerako hautagaia. Begira, ene kantaken oso ondo dantzatzen du, adibidez, Gorka. Adibidez. Horregatik, gaur hemen abeslari, bakarlari edo talde honenari saria emango diete areto hontan justu gaizkien kantatze duten bi lagunek. Baina ez dugu denbora guztian autojustifikazioan ibili behar, ez? Beti ez dira galtza jaitsi behar. Batzutan, duintasunez egin behar da emandako lana, ze badakigu hautagaiek guk baino bastante hobeto kantatzen dutela. Segure. Ze izendatuak dira... Belako. Izaro. Dantzan, dantzan, musuen ondartzan. Zeta. Bidean geldik aitzak gara. Eta Gatibu. Beraz. Ze momentu hau. Bai. Talde edo bakarlali onenaren gaztea sariduna da. Zetak. Ba. Eskerrik asko. Zorionak, zaio. Hartuko dut. Bueno, berriz hemen, ez genuen, espero hemen hirugarren aldiz igotzea, apostuak egon dira gure artean, eta, hostia, hirugarrena, eskerrik asko bihotzez. Aprobetxatu nahi dut, hau, eskerrak emateko bihotzez Arbizuko herriari, gure bideo guztietan eskubalduzatzearen beti gurekin dago jende guzti horri, mila esker bihotzez, Arbizuko herriari, txalodero bat, Arbizuko herriaren zat. Zuen gatik. Kasik lotxa pixka bat ematen dit premioa jasotzeak. Eskerrak eman belakoko jendeari, izar hori egiten duten guztia egiteagatik. Baina premio hau, eskaini nahi diot, niri eta nire kuadrillari asko influenziatu baituen eta geure bizitzako soinu banda izan den taldeari, eta hori Gatibu da, eurra. Bueno, nik Antoni trasto lapurtu jot, etorri nahiz ikustea zemu zaudeten. Onda altzaudete? Bai ez? Bueno, nik betarreko behazkat. Ikusteko zemu zaudeten. Jor, oso ondo zaudete! Oso ondo, Maskaria eta guztire! Bueno. Eta horrako hauekin dokumental antisarra ikusi zakete, Berri txarrak. Inoiz ikusi ez bezala. Zemuz Gorka, ondo? Bai? Hombre, miren... Ondo zure, ez? Bai. Jode makala, la hostia. Bueno, ondo gaude orduan ez da? Ni oso ondo nago, bueno, egia esango izuet. Niko nenuke hemen emarko, Nik nire kamerinoan emarko nuke, bueno, asuntoa niola persona urduria naiz, bastante urduria naiz. Eta kamerinoan nengo, eta urdurin eminen, eta goxoki guzi janditu. Ta azukrez topera nago, topera. Topera, ze pasatzen zait azukrez topera nagoenean, ez erre baula, gauza bakar baten kontzentratzean dik ostatu ite zait. Aspertu ite naiz bitu. Hainbeste aspertzen naiz dordoka azkala etxian, bai? Dordoka azkat etxian, bai, alaba bakarra naiz, bale? Eta dordoka azkat bai, esango zu, zergati dordokak eskatu bat. Esterik, hola, azukrez topera nio nengo baten, esan, dordoka, pum! Eta ordoka azkat, bai, beste 50 bat urtetako hortxe daude, aman etxean galdetu amai. Hola, xeda, bueno, esan dizuetzea, ni aktore izatez gain, itxoen, joan gara ino horti dabil, ezta? Gero itxengo dugu, bai? Oizan da, bai, aktore izatez gain zanik arte errak ikasin ditun, bai, arte errak ikasin ditun, eskultura. Niri zugarri gustatzen zitaten, fakultateko zai, bai, guztina, zea margoa, marihuana, guarrasa, bai, batzutan patxulia ere, bai. Bai, bakizu zein den eskulturarako modelo onena. Dortoko bat. Bai, dortoko bat. Zekatuak Instagrameko oso ondo daude. Bai. Baina hola, marrasteko eta eskultura egiteko da oso zaila da, bai. Imaginatu, zukatua hortxe dakazu, zukatuei begia marrasten hasi zeapun, eta biratzezun urrengako, ja, kortinan egota dago, eta zerrakazu. Begi bat taipurtzulo bat, kun! Kubismoaren hasi. Bai.
Picassok zer nahi zuen? Picassok zaldi bat marraztu nahi zuen. Bai, eta hori ba. Picasso hortxe zeon, eta zaldia hor zeon, bere zaldi gauzak iten, belarra jaten, arrantzaka, tikititak eta Picassok zen marraztu zuen. Begi bat, belarri bat, urtzulo bat, Gernika. Bai. Zan dizuet aktorea naizela ez, ni Madrien bizi naiz. Honek ez dara zer ikusirik, azukre da, barkatu. Bueltan nator, bai, Madrien bizi naiz oso gustora, me flipa Madrid, me encanta Madrid, me flipa, bai. Alere, Euskal Herria falta motatzen dute, bai. Hemen zik ere hileak volumena dauka. Ze Madrilen, ez dago ezetasunik. Ez dago hilea pega egindar elitzen zait, bai. Gero bakizue diotela Euskal Herrian, hile arraroak amazkigula ez, flekilloak, krestak, olako rasta arrarok eta bar. Bueno, zen nahi dute ba. A ber, demagun, Donostin Bilbon edo Altsasun bizizarela, azaroan, bai. Euria, aizea, txano, atxuaskeroa, aterki txano, txuskero, aterki txano, A ber, eguerdeko amabitarako, Iron Maidenen gitarrista iruizu, hola, bai, atope. Bai. Ikorrexatik amakito lehia, Hola jendak ez daki horraztu nahi zen, ala ez. Bueno, oso ondo ikusten zaitu zet, oso ondo. Neri ja azukra pixkat jaisten hasi zait. Eta sistatxoa gotatzen joa. Bai, ondo pasa! Aio denei! Ainhoa Vitoria eta Aitzola Tutxa. Ze Aitzol, zein duditu oinartetu da? Orain arte entorri direnak bintzat, kriston egurra eman dute, ez? Bai, egur da, esente, gainera zuk egurraz badakitzu zerbait. Bai, hor ibiltzen gara, egurtartea bintzat. Eta Sarisa jasotziaz badakitzu zerbait. Saria jasotziaz bai, ematea zain beste, baina moldatuko gara, ez? Bai, moldatuko gare. 2008ko disko onenari Gaztea saria, baratzara goaz. Bai, lango gorra, saritu egin. Plastic Drama, Belako. Nola galdu denbora eskakeitan. Atera, zea maiz. Eta Zuk Zuan, Willis Drummond. Bueno, bagoazen zariduna ez hautzera. Jesus, enborrak mosten ondo, baina sobriak irekitzen. Ez dakit hori okurte zeion nire mena zafat alanetan jartzen, baina, bueno, koreografia honena gorkarentzat da, eta gotzik honena honintzarentzat, ba... Zugaz da fatorik honena. Bueno, Antxoni igual azarratu egingo da, baina postuak handuko diot. Eta disko honenaren Gaztea sariruna da... Eskakeitan. Bueno, ni esker, danoi, bozka eman dizu honoi. Zenatu dizu honoi ere. Eta hori, bide luzea izan da, 12 urte dara matzagu, kaka ematen, gerra ematen. Eta, bueno, atzeko bi hauek eta hemen ez daudenak ere, Olatz, Julen, hemen. Gorka, Aitor, Ander, danak ez, eskerrik asko. Taldea baino gehiago familia geha eta hori ikusten da, ez? Horrela hiltzeko, bueno, nola galdu denboraren atzean, eskerrak, bereziak, Ruben Caballero, Aritz, hortik antzaitzala, eta Elioti. Eta esterik gabe, bueno, Maukako ekipoari, gurekin soporta emanez, egon zareten hoi. Eta Ander Merino, bueno, gurekin kontzertuak, gurekin batea egon zareten guzti horiei. Eta esterik gabe, eskerrik asko. Oain, Olatz Salvador da Sua.
Zuekin, Olatz Salvador. Olatz, favorez. Barkau. Esan genuen, txiste txarrik ez. Zuekin, Olatz Salvador eta sua. Hostia, baina rapaude. Bertiko igual dago ezu. Nik zeba. Aurrea. Zuekin, Oizeler Maio eta Jon R. Gabon guztioi. Bueno, ia amaierara iritsi gara eta azken saria besterik ez zaigu falta. Bukaeraino iristea omen da garrantzitsuena. Bueno, badakizu zer dioten ez da, gauzarik onenak bukaerara gai uzten direla. Hala da, ez dakit da. Nik gorringo azkenako uzten dut, baina arrautza guztia zaudu jate gozez gelditzen naiz. Gozez gelditu zara? Ez, gozez ez, baina postre goxoa gustura jango nuke. Postre orain dator. 2020ko abesti onenari Gaztea saria. Hau etxe dira izendatuak. Egan, zetak.
Aukera berriak, ETS. Aukera berriak. Espainetan odola eskakeitan. Eta libre, izaro. Nahi du libre, zure legeen kontra. Kantu honenaren gaztea sariruna da Izaro. Hola, bai. Bueno, eskerrik asko. Egia da matxismoa, arrazakeria eta bar gai dekogu zenean inguruan askotan tokatzen dela maite dugun jendea seinalatzea, horiekin amaitzeko. Eta hori oso gogorra da, ze askotan die gure anaiak, gure aitak, gure irakasleak, gustoko dekogun artista bat, edo hil berri dan futbol jokalari bat. Edo gu geu, ez? Atzoko guna izan zen nahiko gogorra, nik uste, nahiko tristea. Eta, bueno, hemen zauezenetako batzuk, badakit behintzat, decepzionatu gintu zuen Twitterren bereziki, sareetan. Eta, bueno, argi ikusi izan, publikoak ze iritzi dekon, eta jai dekogula futbolari famatu batek bortxatzen edo jotzen bagaitu. Eta guk jarraituko dugu hemen irmo seinalatzen, zuek zuen burua seinalatu arte, baina jakin benetako desentzia, norbere burua seinalatzea autoikastean badagoela, besteok egin dugun moduen, ze erantzukizuna norberarena da, eta lanketa hori egin behar da oso garrantzitsua da, eta orduen zuen usteen kontra eta zuen legeen kontra gora borroka feminista. Zarilek donostinik. Azpeiti hori egita, Zeatik zaudete hemen hola kursalen da hola. Hau da pizka bat maz pijo, ez? Gaztea zaria... Jende guztike, Zeran, Jon? Ostia, tegiriaz. I telebizio mahu ematek. Zuei ez egin, ze ataletan, eskaletan, protokoloan, higienean, ez egin sartu. Esan didate, gala ugera aurkezu barutela, Jau Plazaola eta Itziar Garmendiak. Zindioi. Ez zuek. Ja, eskoik askotan ikustita dode, ja. Osa, demora hori ere egia. Batea, Jen Plazaola Itziar Garmendia, osa, ja, pizkan askatzen dute. Nizaiz, ire anaike. Hau da, bestea. Tiak batera. Txikia baina ez, bestea. Zegin duzu Joni Plaza, Itziar Garmendia. Gazioa o desgarbaue? Desgarbaue. Nik joan egon nahi duzela, akabatu egon nahi egin nahi duzuena. Aitzi berda, Jon... Non daude? Ostras! Ai... Nik enekin kamara segurtasuneko ez edonik. Eskaitu izan. Haen ja, zea muermu eta ostike ja bukaitu. Tapatu hau, favorez, ja. Muermu eta ostike ja bukaitu. Bazen dantza pizkaritea. Makala! Flying free. Flying free, Garista, flying free. ¡Bueno! Oain ere zuzeneko zerbait. A ver, zein dagoen. Gozatei, Garista, gozatei. Ez dauka? Ondo jarritagoen motie, Makala. Makala. A ver, guazen itea beste zerbait, nina ere zuzeneko zerbait ikusi. A ver, Peio Abuzon.
Abuzon, zera. Hemen ikusiet ETS-ko Inigo daudela supermazizorro, nun dago Inigo? Nun da? Hor dago! ETS gustatzeit pila bat azako! Ahí bakizu, ze... Ez da enfermedad transmisión sexual, beste gauza bada. Entonces, Sarmiento! Iñi, etorri mese! Claro! Gana! Eta, hori, zare! Iñigo! Iñi, nire kamerinoa dau gero rauntza jun, ezkerretara lehenengoa, bale? Zezaten, kamerinoa dauken. Bai. Bi kargai deskargan adatzen nahi non. Bueno, gero utziko dizut Pantera Rosa jateko. Pantera Rosa dauken. Bai. Nun? Hemen! Ez du ikasten! Guztia! Gazteakoak ere igo daitezela igual, jake gaztea zariak dian, ez? Oia, eta gazte zate eta ez zuen, hola. Aupa gaztea! Goa, zuek, Zeu agoenak! Parripillo egin! Zea, aldaparenaz! Parripillo egin! Jata flipa, amendia! Hostia, telebizioan hartu ematen! Hau da telleria bestea, hau da! Bestia! Graziosoa, bai! Graziosoa, bestia! Hau, Inigo, abestu behar dezu? Ez dakit. Nirekin abestu nahi baldin baduzu. Ai, ama! Ai, ama! Aitziberrek zurekin batera abestian abestu zuen. Aitziber Garmendiak? Aitziber Garmendiak ez da ikuturen, Bueno, nahi behar zuen ni hor egon naiz izkutuan, baina gero gargarak egiteko eta etorri nire hautsa zaintzera, nire kamerinoa. Venga, eskerrik asko! Ondo bazan hoi, eskerrik asko, Banapio, eskerrik asko! Beste horretik bakarrik gogoratu nahi nuen musikak behin da berri sortzen duela izpi distiratxu bat, eta, eskerrak ematea benetan olako mugimenduari, eta bukatzeko, gogoratu nahi ditut Horacio Guaraninen hitz batzuk aurten oso aproposak direnak, porque la vida misma es todo un canto, si se calla el cantor, calla la vida. Zure besoetan etorkizuna Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua Egunak hobeak baitira zurekin batera Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak Egunak beak baitira zurekin batera Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan Zabalduko ditugu besoak besarkatuz gure animak Ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna Egunak hobeak baitira zurekin batera Zurekin batera Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitu dala Egunak hobeak baitira zurekin batera Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan Zabalduko ditugu besoak besarkatuz gure animak Ta amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna Egunak hobeak baitira zurekin batera Zurekin batera Ta elkartuko gara berriro
lekuetan zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako beak baitira zurekin batera, zuekin batera. Gaztea.